Bideo honen bidez ikusiko dugu zelan kalkulatuko dugun erro baten berreketa. Eta hasiera baten ariketa bat egingo dugu. Hemen eskerraldean daukagun propietateari kasu egin gabe edo, aterako dugu guk berreketen inguruan dakiguzan propietateak erabiliz. Orduan, hauze daukagu, 4 erro 2 ber 3. Orduan, lehenengo egingo duguna izango da, kako artean daukaguna, berreketa lez idatzi. Orduan, 2 ber bat laurden, ber 3. Orain, berreketa baten berreketa, berretzelen arteko biderkaketa. Beraz, 2 ber 3 laurden. Eta orain ja, berretzailea zatiki bat denez, 4 erro 2 ber 3. Hori izango litzateke. Beste bat egingo dugu. 5 erro 3 karratu ber 4. Bale. Orduan, lehenik eta behin, kako artean daukaguna, berreketa lez idatziko dugu, 3 ber 2 bosten, ber 4. Berreketaren berreketa, berretzen arteko biderkaketa. Orduan, 3 ber 8 bosten. Zatiki bat denez, erro bat bezala dirasi aldugu, 5 erro 3 ber 8, eta horrela amaituko litzateke. Guk badakigu ja zelan simplifikatzen diren erroak. Orduan, hurrengo pausua izango litzateke erro hau simplifikatzea. Baina momentuz, aztertuko dugu propietatea. Orduan, propietateak zer egin dugu? Zer egin dugu berretzaileekin? Lehenengo kasuan, 3a, erroaren berretzailea, pasatu da berretzen bakarrik errokizuna. Orduan, daukagu 2 ber 3. Eta errotzailea dagoan bezala geratzen da. Eta bigarren kasuan, baita. Berretzailea, erroaren berretzaileak zer berretzen dau? Errokizuna berretzen dau. 3 karratu ber 4, edo 3 ber 8. Berretzailea pasatzen da errokizunera. Eta propietatea, hemen daukagu 2 eratara ikusita. Erroa, zelan pasatzen dan berretzailea errokizunera, eta berreketalez, biderkatzen dugula bakarrik berretzailearen izendatzailea. Esan dugun bezala, ariketa hau jarraituko genduan, jarraituko dugu, kasu honetan izango litzateke erro hau simplifikatzea, eta erro bat simplifikatzeko, alegintzen gara, errokizuna edo biderkagaiak errotik ateratzen. Kasu honetan, berretzailea handiagoa denez errotzailea baino, errotik atera aldugu. Orduan zer egiten dugu? Izango litzateke 3 ber 8 bosten, orduan 8 zati bost, bat, eta ondarra 3. Beraz, bestera batera, bat, gehi, 3 bosten. Berreketen propietateak ezagutzen dugu zanez, hau izango litzateke 3 ber bat, bider 3 ber 3 bosten. Bat hori, ez dugu ipini behar. Eta, izango litzateke 3 bider eta 3 ber 3 bosten, erro bat bezala dirasita, 5 erro 3 ber 3. Eta hau izango litzateke azken emaitza. Aztertzen badugu zelan simplifikatu dugun, dugu 8 zati bost, bat, eta hori da 3 ber bat. Eta ondarra, 3, eta horre dira erro barruan geratzen diren 3 kopurua edo 3ren berretzailea.